Presentatuko dugu hemen herriko erraldoiak eta eskerrik asko eman nahi dugu Hirurako udalai proiektu hau aurre emateagatik. Eskerrik asko baita Joanesei errestauraketa itagatik. Eskerrik asko Lodosa etortzagatik. Eskerrik asko Lodosa. Eskerrik asko udaletxea baita. Eskerrik asko Gabiri trajeak itagatik. Eskerrik asko Doinu Beltz geitariak etortzagatik. Eskerrik asko Lodosako gaiterok etortzagatik. Eta, bueno, guain ze presentatzen dugu? Bai! Guazen aurrea presentazioakin. Nahi zuetenen?